Eusko ikaskuntza, jakitez. Kultur arloan Perpetua Zaragoeta. Eskuidatziak eta hiztegia. Mendaur izeneko bilduman ateratako liburua da Nafarroko gobernuak eta euskaltzaindiak elkarlanen eginik. Andres Inigoren esanak adituko ditugu, liburuaren aurkezpena eginez. Esaten da, egia delako, eskasiak balioa handiagotu egiten duela. Alegia gauzak, edo zerk berez duen balioari, halakorik gehiago ez izatearena gehitu behar izaten zaiola, parekorik gabeko izatearena, eta horrelakoa da Perpetua Zaragoeta. Euskaraz, geurean, aritu direnak ez dira ugari izan, bakan xamar. Ta euskaraz idatzi duten emakumeak urri baino urriago bizpairu, eta ia esan diteke, bada bakanetako bat dela Perpetua Zaragoeta anderea, edo esango genuke, bakana ez ezik ia bakarra. Horregatik besterik gabe merezi luke arreta eta interesa, baina gehiago ere bada, esate baterako Perpetua Zaragoeta andereak erakutsitako sentiberatasuna emakumeei bere idazkietan protagonismoa emateko, emakumek eginiko lanak baloratzeko orduan. Mezkirizko alaba, Erroibarko gaztea zenean, 25 urte inguru zituela orduan hasi zen idazten eta kronikak bidaltzen, Argiara, La Voz de Navarrara, Baionako eskualdunera. Ta beste horren bestetan gertatu den bezala gerrak moztu egin zuen ibilbide hori. Baina, kuadernotan bere idazkiak paratzen jarraitu zuen. Perpetua Zaragoeta eskuidatziak eta hiztegia hortaz gaurko gure kultur arloan, hemen Euskal Herri Irratian Eusko ikaskuntzarekin batera. Andres Inigo euskaltzaina da eta berak transkribatu eta aztertu ditu Perpetuaren idazlan hauek guztiak. Lehendabizi, datu biografikoak nortzen Perpetua Zaragoeta. Perpetua Zaragoeta, Erroibarko Mezkiriz herrian jaio zen, 1908ko abuztuaren 3 eta Iruñan hiltzen 80 urte zituenean, 1986. 21 urtez edo herrian bizi izan zen, eta eskolan ibilitako epea laburra izan bazen ere, 6-7 urtetik 10-11 urtera bakarri joan baizen eskolera, aitortzen du ongi aprobetxatutako urteak izan zirela. Tokatu zitzaien maisua rengatik, eta maisu, behinbeineko maisua, baina maisu ikaragarri ona. Zer gertatu zen? Bertako seme bat, Mezkirizko seme bat, izendatu zuten bertako erretore, eta erretore horrek ikusi zuen, herrira bat ikusi zuen umeak, 50 gora ziren orduan eskolari baten zirenak, ez zuten maisurik, garrantzuen, nik egingo du lan hori. Eta aritu zen lan hori egiten, eta benetan, ongi egin ere, ikusi baitzen, berak Perpetua behinbeinako egitetan aipatzen du, eta familiako erran diate, Mezkiritzen, garai hartako umeak, ongi eskolatuak izan zirela, hori beti nabaritu izan zela, eta bereziki Perpetuarengan izan zuen eragina izugarria izan zen. Berak aitortzen du bere ikasteko gogoa, irakurtzeko zaletasuna handia eta euskara maitatzeko grina edo apezari esker, maisuari esker lortu zuela, ez hori bakarrik. Gizonarek ikusi zuen Perpetua abila zela, erraztasuna handia zuela ikasteko, eta familia animatu nahi izan zuen Perpetuak goi mailako ikasketak egiteko, garai hartan maistra dorrelako zerbait, baina aipatzen du hori baino goragokoak. Gertatzen dena da, gauzak bere testuinguruan ikusi behar direla, eta une hartan, urte haietan, pentsazina zen, 13 umeren gurasoek, eta Perpetua zen zarrena, olako pauso bat ematea. Kanpora bialtzea, bere ume bat, espazioan lan egiteko. Hori ulertzen da. Apezak ala ere, aleginak egin omen zituen, herrian, laguntza, dirua, zerbait bilduta, laguntza hori emateko, baina gurasoei lotsa izugarria ematen omen zieten olako zerbait ikustea, eta horregatik bere ibilbidea erabat bertzerako izan zen.
11 urte tik aitzina, zer egin zuen, etxeko lanetan, aritu zen, amari etxeko lanetan laguntzen, baina aitari ere bai, ikatz egitera, egurra moztera, alorretara, larietara, eta bar, eta bar. Eta, adiberean, ikasi zuen josten eta brotatzen, berak erraten duen bezala, gereinen, gerendiainen, orain bizkarret ezagutzen dugu gehiago, baina berak beti gerein erabiltzen du. Ara joaten zen, eta hori denek ikasi, eta emakume prestatua zen. Geroztik, pixkatko eskortu zenean, Iruñan egon zen, zerbitzari lanetan, etxeetan, 3 urte, eta 24 bat urte zituenean, Arizkunera joan zen. Zer dela eta Arizkunera? Han bazuten, amaren izeba bat, Bozate auzoan, Bozateko atxotenea etxea, eta atxotenea etxea zen, denda eta ostatua bigozak. Bere izeba, antzegoen izeba, alargun gelditu eta gainera istripu bat izan zuen, beso hautsi zitzaion eta bar, eta orduan, perpetuaren amari eskatu zion bialtzen altzuen alabazarrena laguntzera. Joan ziren, erdi bisitan, erdi laguntzera, eta azken gelditu behar izan zuen. Garaiko kontuak ez da. Orduan, urte horietan ara joan zen, eta behin betiko erraten alda, gelditu zela, behin betiko zer dela eta, antzegoela ezagutu zuelako bere senarra, Trinidad Urtasun. Iruritako, okindegiko semea, okina eta txokolateroa honek dion bezala, eta ibiltzen zen herri ogia banatzen ere, eta atxotenera egunero joango zen, ogia ustera, eta hortik etorri zen ezagutza. Hori dela eta, 1911an ezkondu ziren, eta ezkondu eta lehenbiziko 12 urteak Iruritan egin zituzten. Trinik segitu zuen familiako negozioan, eta perpetua etxeko lanetatik gain, aritu zen etxeko familiako negozioan laguntzen ere. Eta zer laguntza egiten zuen, gehien bat, ogi banaketa egiten, Baztanguzitik eta inguruko herrietatik. Eta, garai hartan, hori egiteko zer behar zuen, gira baimena. Gira baimena atetzera joan, eta atera, eta eman ziotenean karnetarren emetzion zuzera, Nafarroan karnet atera duen bigarren emakumea. Orduan, han bizitu ziren, 12 urte zarran bezala, eta izan zituzten 6 alaba, bizirik irautzuten, gehiago izan zituzten, baina, bizirik irautzuten 6 alaba, hemen ditugu beste bi falta dira, aipatu duten bezala, Erroxa Miren, eta Lourdes han jaio ziren. 1954an, Iruñera etorri ziren bizitzara, eta Iruña jaio ziren Maite eta Gema. Eta beraiek ordutik aitzina, Iruñan egin zuten bere bizia. Eta hemen bizitu ziren hil arte. Trini 78 hiltzen, eta perpetua handik 6 urtera. 86 erarren bezala. Perpetua Zaragoetaren berri ematen ari zaigu Andres Iñigo. Dato biografikoak eta aditu dugu hor eskola ona izan zuela, laburra baina ongi probetxatua. Ta hortik beraz idazteko zaletasuna edo ta gogoa, baina zer idatzi zuen ere ezagutuko dugu. Andres Iñigo. Herrian eskolan izandeko apez maisuarrek eragin handia izan zuen, eta horrek animatu zuen pixkanaka idazten astera. Idazti horietan zer egiten zuen? Kronikak bidaltzen zituen, aipatu den bezala, egunkari eta aldizkari batzuetara. Bere garaian, kokatu behar dau, eta ikusten baldin baduzue, Jose Miguel Bidadorrek 2004an atera zuen liburua, Materiales para una historia de la literatura vasca en Navarra. Hor dio, aipamen laburra egiten du Perpetua, azterraten du. Como escritora, el ejemplo de Perpetua es cuando menos singular para su época y su ambiente. Colaboró antes de la guerra en diversas publicaciones y tras la guerra siguió escribiendo. Baina esaten du, idatzietako satirika handiena eta interesgarriena ez dugu ezagutzen. Eta ikusteko bakarrenetakoa zela aipatzen du adibidez Mikaela Labayen, Leitzako hasta Itzaga baserrikoa, eta erraten du. También fue autora de un número aún sin determinar de escritos en euskera, de los que no se conoce ni su cualidad ni su magnitud. Eta aipatzeko hirugarren aipamena da Julia Fernández, hau ezagunagoa dugu, hezkuntzaz, politikaz, emakume lanez, eta idatzi zituen artikuluengatik. Beraz Perpetua, kasu bakarrenetakoa dugu, Nafarroako garai horretako idazleen artean. Bere lanetan, 2 epe markatzen aldira. Lehenbizikoa da, gerra aitzinean argitaratu zituen artikuluak. Erran bezala, Pensamiento Navarro, La Voz de Navarran, eta Baionako Eskualdunan eta Donostiako Argian.
Erran betzala, liburoren eraskinan ikusiko dituzue, horietako aipu batzuk edo adibide batzuk. Berak beti silatzen zuen izengoitiz, ez zuen inoiz erabili bere izena. Batzuetan erabili omen zuen aritza eta mendigibel, baina jaia beti erabili zuen txorrondo. Hemen ikusten baldi baduzu, artikulu argi honetan ez dut ikusiko, hemendik hasi eta amaiera arte da bere artikulu bat. Eta hemen jartzen du txorrondo. Bai? Orduan hori da bere izengoitia. Eta zer da hori? Mezkirizko, hau da, Mezkiriz herria, eta Mezkirizko herri honetan bere etxea, ezker horretan dago, hori da Juan Miguel Enea, eta horren ondoan zegoen Arakin Enea, erori zena, eta ezkerreko alderdi hau da Txorrondo auzoa, eta berak Txorrondo auzoa grabatioan entzungo duzuen bezala, asko maite zuen, eta horretzen gehien gustatzen zitzaiona, eta izen hori erabiltzen zuen bere idatzietan. Gerra inguruko urteetan, jasan behar izan zituzten ondorioz, idazteari utzi zion edo publikoki idazteari utzi zion. Horregatik orain pasatzen gara bigarren epera, eta zin da bigarren epea. Berak idazten segitu zuen. Eta hori nola dakigu, bere altxorrak, niri familiak dena utzi dit, ikusten dira bi kuaderno handi, eta 8-10 bat kuaderno txiki, ez kuaderno txiki, batzuk blok txiki batzuk, eta horietan agerita denetik. Idazten zituen gauza batzuk, halako gauza bat kontatzen du, berso batzuk tartekatzen zituen, etxeko kontuak ere horre sartzen zituen, edo berak gatxilloa edo joste lanak egiten zituen ez gero, han ageri dire dibujoak.cruz edo ez dakit nola deitzen zaion, hori nola egiten den. Orduan, denetarako ibiltzen zuen materiala zen. Urtea pasatuta gero, esku idatzi horiek nolapait normalizatu zituen. Nik uste dut familiaren eragina horri izan zela, haizu, hainbeste kontatzen dizkiguzu gauza horiek zergatik ez dituzu modu serio batean idazten edo leku batean. Orduan, bi kuaderno handi horiek dira, esku idatziak. Zer idazten zuen? Denetik. Sorterriko deskribapenak, ohiturak, gertaerak, pasadizioak, familiako kontuak, fede eta erlijioaren ingurukoak, lan kontuak, zailtasunak, nekeak, miseriak, bizipenak, bizipozak, esperientzia personalak, eta bar. Horitako zati batzuk, aipatu den bezala, argitara eman ziren Jose Mari Satrustegiri esker lagundu zion eta zati batzuk hortik atera eta 1989tik 96ra edo Fontesen eta beste aldizkari batzuetan ageri dira artikulutxo batzuk. Baina perpetuak idatzirik utzi zuen zatirik handiena etxean zeukaten, altxor hori etxean eduki dute familiakoek, eta hori eskertzekoa da, ikusi behitugu, lehitzeko horren idatziek ez dakigulan non dauden, ezta? Horregatik hor zeuzkaten, eta Euskaltzaindiak Nafarroako gobernuarekin duen hitzarmen honen barruan, mendaur bilduma honetan argitaratzeko ikusi zenean interesgarria zitekeela, orduan familiak bere osotasunean argitaratzeko erraztasun guztiak eman zizkigut, eta hori da liburu honetan plazaratzen duguna. Horren duzu, puskatxo bat, bere letra, Mezkirizko herria idazten du hor, goian, eta, idazten du horrela, hau da bere letra, normalean ulertzen da nahiko ongi, batzutan dudak izaten ditu batek, zer idazten dut zuen, baina familiaren laguntza izan dut beti, eta argitu ditugu ustez gauza egitenak. Lehenbiziko bere eskuidatzietan hiru-zati aipatu ditut, bada nire oroimenak, hor sartzen ditu pixko bat, eta jaia egun horri alde dira, inguru horretak. Hori da ondiena, bigarren zati hondi bada 47 emakumez hitz kontatzen duena. Eta nor dira emakume horiek? Emakume arruntak. Batzuen izenak ematen ditu. Adibidez, Mariana Santzen izena ematen dut, hori da lehenbizikoa. Baimena zuelako. Mariana Santzen familiak esan zioelako, idatzi. Eta zergatik idatzi zuen Mariana Santzez? Gauza politiak esaten ditu, bat motiboa bat da. Mariana Santzen, alaba, Mari Ester, Mezkiritzen egontzen, eta perpetuaren amak zaindu zuen eman zion titia, eta laguntza txikia zenean, eta gero euskara ere ikasi omen zuen, txikitan han bizitu zelako, eta Mariana Santzen, aizpa bat ere joaten mentzen, hilobekin uda pasatzera, euskara gehiago ikasten zuten, edo ikasten zuten, saiatu. Horregatik emakumeak dira, emakume arruntak, etxeko andreak, eta perpetuarentzat lan isila, eta modu anonimoan bizitu den jendearen balorazio egiten du, batzuk dira, osoko kasu gogorrak, alargun geldituak ez dakitzen batu merekin, edo semea itzioten gerra garaian, eta horrako gauzak dira, eta berak beti, eta baloratu nahi duena da, emakume hoien balorazioa, eta merezimendua.
Eta hirugarren atalean sartu ditugu berso batzuk, berak kuaderno txikietan ditu, hantamen banatuak, batzutan errepikatuak, eta berso horiek sartu ditugu, gehien bat dira bere herriari buruz eta holako gozak. Mamitsua da, aberatsa, Perpetua Zaragoetaren esku idatziak biltzen duen liburua, haren abotsa, haren esanak jasotzen dituen grabazio ere badago. Hiztegia ere bai, banan hartu zor hitzak eta hoien esanaia, hoien erabilera, hor lerroz lerro, prestatu baitu Andres Inigok. Eta eranskin batzuk ere badira eta hor adibide batzuk Perpetua Zaragoetak idatzi eta esaten zituenen inguruan. Andres Inigo berriro. Bi eraskin dakartza liburuak. Batean, bere lehenbiziko garaian idatzi zituen artikulu batzuk. Ikusiko duzu, baina irakurriko duzu zatitxo bat ikusteko, bazuela grazia bere burua aurkezteko. Eskualduna aldizkarira bidali zuen lehenbiziko artikuluan horrela dio. Eup, agur Maria, egunon, zer moduz? Ez dire ziela zautzen, badekit, baina ez du import, ez gara denak zuek eta ni euskaldunak. Neurenek erranen diziet nor naizen, idazle berri bat zuen euskaldunan irakurri eta idatzi nahi duen bat. Zer idatziko ote duden? Herriotoko eta Erroiber guziko, ala nola Artziberko, jakiten duden berri guziak. Konformezate? Abetuko naiz. Zer iruditzen zaizue? Horren hasten du lehenbiziko artikulua. Eta artikulu horietan, batzutan, berri horiek bilatzen zituen prosan, eta bersotan ere bilatzen zituen. Eta ikusten behitut hor dagoela, azken filan Orreaga, pentsatzen dut, Don Javier Ibarra, Orreagaren aitona da horrela izango zela, seguraski. Mezkirizko alkate izan zela, bai? Parintea bai, seguraski. 1911an, artikulu horietako batean, dedikatzen dio berso, irakurriko izan politxa da. Alkate edo endara da endere, berriari. Pozez beteri dago mezkirizko herria, zerengatik egin dute endere berria. Honen izena da, Don Javier Ibarra, aspaldizkoan bazegon olakoen beharra. Ateratu dena gizon formala zan, munduan hobega horik eriteke izan. Horrek dadukena zan, sobera honegia, horregatik zenbaitek zioten enbidia. Orain sartu den honek, badu errespetua, uste dut jarriko dun ordenastua. Ezkerreko hietaik etzeitela izan. Albaz, portatu zaite euskararekin ongi izan. Zu endere izatiaz, herriak du poz handia. Zugana begira dago herriko jendia. Ezkerratikoik bada gutaz egin inala, eta uste dut zure eskura etorriko dirala. Gora Bizkaia eta Alaba, Gipuzkoa eta Naparra. Gora Jangoikoarekin gure legezarrak. Gora Mezkiditz eta Don Javier Ibarra. Perpetua Zaragoeta, Mezkirizko Alaba, euskal idazlea. Bere lanak batzuk lehenautek zerbait ezagunak, ez behar bezala noski, baina orain gainera irakurri ezin zitezkenak ere irakurgai ditugu. Perpetua Zaragoeta eskuidatziak eta hiztegia liburu honetan. Hemen aditu dugu kulturarloan, Euskal Herri Irratian, Eusko Ikaskuntzarekin batera egiten dugun kultur zabalkunderako saioan. Eusko Ikaskuntza, jakitez.